Bilboko 41. liburu azokan urrezko idazlumea saria emonde utzie Txomin Solabarrieta abade ondarrutarrari. Pozik hartu dau Solabarrietak Miren Josun Aristondo kultura diputaduaren eskutik jaso dauan urrezko idazlumea saria. Bere familia gogoratu dau lehenengo eta behin, eta iloben seme-alabak aitita deitzen deutziela esan dau. Gelan, geldik eta zutuni pertsentan muruen, atxetxe lanean dago beti. Hareke, beraz horretan ebiltzeko, nahiko ninduen. Luis Baraiazarra Karmeldarrak sarituak 5 taldearen barruan egindako lanaren goraberak aitatu dauz biografia zertzela da artean. 1978tik 81 Eleizbarrutiko itzultzaile lanak egine bazala aitatu dau. Azken laburpentsu bat eginez, hau esango neuke. Txomin Solabarrieta ez dugu ahaztu behar abadia dala, eta Eleiza barruan naizkanpoan egin dau evangelizatze lana. Herrian eta herriko kulturan sartua egonda beti, guztiei honegiten laguntzen eta zerbitzen. Josun Aristondo, kultura diputaduak eta herrikideak eskerrak emon deutzaz lantaldeari eta beren beregi Txomin Solabarrietari. Esateko eta eskerrak emoteko Txomini eta 5 talde osoari euskararen alde egindako lanagatik, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean eta eskerrak bereziki Txomini, nik uste dut ondarrutar guztion izenean behintzat hemen gauzen izenean eta beste guztien izenean esan daitekela. On Karmelo etxe nagusia gogoan euki dau Solabarrietak ekitaldian, berak sarri esaten eutzana hartu dau aintzakotzat, gu beharra egiteko jaio ginan.